Ariketa honetan aipatzen da zenbaki bat. Bera izango da gure ezezaguna. Orduan hasiko gara lehenengo gure zenbaki horren aurkezpena egiten. Eta ezezaguna denez X deitzen diogu. Gure zenbakia ixa da. Gero aipatzen dira bi eragiketa. Eta esaten dute zenbaki horren erdia batuta, hau da, zenbakia eta bere erdia batuta, eragiketa hori eginda berdin-berdin ematen du zenbaki horren 9/5 6 kentzen badiogu. Beraz, zenbaki horren 9/5 6 kenduko diogu. Berdintza ipini behar dugu eta bigarren atalean zenbakiaren 9/5 6 kenduta. Orain, ekuazio honetan, MKT aterako dugu zatitzaileen artean, zatitzaile hori ekuaziotik desagertzeko. MKT hori 10 da eta atal biak 10ekin biderkatuko ditugu. Gai guztiak 10ekin biderkatuta. Hemen gero, simplifikazio batzuk agertuko dira eta ekuazioa zatitzaile barik agertuko da. 10 gehi, 10 eta 2 zatituta, 5 ematen dute, eskuineko atalian 10 eta 5 zatituta 2 ematen dute, 2 9ekin biderkatuta 18 ematen du, ken 60. Bistan dago, lehen mailako ekuazio bat ebatzi behar dugula eta ekuazio horretan hasteko egingo duguna da atal bietan gai antzekoen artean eragiketak egin. Ezkerreko atalian 15 ixa ipiniz. Ixen kopurua bigarren atalian handiagoa denez, bertara eramango ditut ixa guztiak, ezkerreko ataletik 15 ixa kenduz, eskuineko atalian ere bai, eskuineko ataletik -60 kenduta, ezkerreko atalian ere 60 ipinita, eta orduan ekuazioa geratzen da labur-laburra 60 berdin 3 ixa. Atal biak 3 zatituta, ixaren soluzioa lortzen dugu, ixa berdin 20. Beraz, soluzioa hori da, gure zenbakia, aurkitu nahi izan dugu zenbakia, 20 da.